Euskal Herri osoko errepideak zeharkatu ditu aurten Frantziako turrak eta Euskal Herria nazioartera zabaltzean jarri dute helburu instituzioek eta zenbait eragilek. Nazioartera zenbat iritsi den ezin jakin, baina Frantziako telebista publikoan entzundako komentarioak deigarri egin zaizkie bati baino gehiagori Euskal Herriaren eta Euskararen izaera kontuan hartu baitituzte. Hain zuzen ere, turrak ez duela bi estaturen arteko muga bat gurutzatu, herrialde baten barruko zubi bat baizik. Ideia hori helarazi nahi izan zioten atzo munduari, gure eskuren leialdearekin bat egindako ehunka euskal herritarrek. Kirol arlotik berriz, suspense eta guzti irabazi zuen atzo Baionan, Jasper Philipsenek aurtengo turreko lehen lehia izan zuten ziklistarik azkarrenek Lapurdiko hiriburuan eta Philipsenek altxatu zituen besoak atik bisaia ilundu egin zitzaion gero, epaiek zalantzak zituztela jakitean flandiarraren esprinta ez dela garbia izan. Alegia 20 minutu luzez egon zen epaien erabakiaren zain, baina azkenean ura jo zuten irabazletzat. Eguerdion guztioi, 12 pasata iritsi da gurean gaur magazinari heltzeko unea. Frantziako turra izpide asteleen buruzuria izanagatik, herriak eta errepideak zalez josita izan ziren berriz ere. Zornotzan inork ez duen galdu nahi izan etaparen irteera eta tropelak festa giroan ekin zion etapari. Eguerdiko ordu batetan hain zuzen ere norgehiagokarik gabekoak izan ziren lehen 7 kilometroak irteeran izan zen gainera aiera eta kazetaria. Argi eta garbi nabarmendu behar da Frantziako turreko lehenengo 3 etapetan aldarriek eta ikurrinek edukitako presentzia. Eta gure eskuk turra erabili du Bidasoa ibaia muga baino zubia izan dadin aldarrikatzeko. Era berean Euskal Herria bere etorkizuna erabakitzeko eskubide duen herri bat dela mundu osoan zehar ezagutarazteko. Baina aldarriak eta ikurrak alde batera utzita, mugimendua egonda turraren lehenengo etapetan. Normalean nahiko lauak izan ohi dira lehenengo etapak, baina aurten gogorazi dira eta bihurriak izan dira gainera. Adam Jaisek Bilboko etapan garaipena lortu ostean momentuz lidergoa mantentzen du. Hori bai, Pogatzarrek jarraitzen dio 6 segunduko aldearekin. Hala ere, asteazkenean Pirinetara helduko da tropela eta indarrak neurtzeko norgehiagokak izango dira bertan. Eta maiotoria jabe salatzeko aukerak badaude. 3. etapa, aurtengo turreko lehen lehia izan dute ziklistarik azkarrenek Lapurdiko hiriburuan, eta Philipsenek altxatu zituen besoak Baionan. Esprinta polemikoa izan zen, bidea itzion bana erti, eta 20 minutu luzez egon zen epaileen erabakiaren zain. Euskal Herria agurtu dute txirrindulariek, baina 5. etapan, Pirinotako lehen etapan tropela Euskal Herritik igaroko da berriro. 30 kilometroko barneraldi laburra egingo du Zuberoan. Hala ere, hasierak eta bukaerak ez dira berriro itzuliko Euskal Herrira, eta tamalez Euskal txirrindulariek ez dute garaipenik lortu, baina ikuskizuna eman dute. Gasteiz Bilbo etapan 10 kilometro falta zirela bakarrik ihes egiten saietu zen Peio Bilbao. 7 Euskal txirrindulari ari dira parte hartzen txirrindularitza proben artean erregina, eta besoak altxatu ez dituzten arren maiotoria Euskal zaleek daramate. Frantziako turraren lehenengo 3 etapek Euskal Herria zeharkatu dute eta ilusioa, gogoa eta aldarrikapenak nagusitu arren, ertzaintza 11 lagun ikertzen ari da Frantziako turreko lehen etapa oztopatzen saiatu zirelakoan. Horrez gain, igandeko etapan, errepidean txintxetak jarri zituztenen bila ari da ertzaintza. Irungo Santiago pilotalekuko txoko guztiak hartu zituzten atzo eguerdirako ehunka ikurrinek eta Nafarroako banderak irrintzien artean jai giroan martxa koloretsua gidatu zuten Pirritxek, Porrotxek eta Marimototxek. Hendaiarantz Gurutzatzeko zubira iristeko ibialditxoa hasi aurretik gozatu ederra hartu zuten aurrek paiazoen kantekin eta etorriarekin. Han bildutakoek atik erreibindikazioa zuten helburu eta laster abiatu zen kalejira koloretsua Bidasoa aldera, handik ordu gutxira turreko txirrindulariek igaroko zuten zubi inguruetara. Esan behar dugu Euskal Herriak erabaki nahi duela eta bi aldeetako Euskal nortasuna duen jenteak Euskal Herritarrok erabakiko dugula.
Batzuentzako bidasoa muga bada, baino gure eskuk aldarrikatzen duena da zubi bat dela. Bidasoa zubi bat izango da, Euskal Herritarron arteko zubi eta bi aldeetako euskaldunok batzen gaituen zubi izan behar du. Etorkizunean ere eta hala izango da erabakitzeko eskubidea behin gauzatzen dugunean. Turra igarota esiak jarri dituzte berriro Avenida Zubian, Irun eta Hendaia arteko zubia berriro itxi dute alegia. Atzo ireki zen Avenida Oinezkoentzako zubia eta 24 ordu baino ez du iraun udan Earbeo. Frantziako turrak Euskal Herria atzean utzi du. Irun eta Hendaia arteko Avenida Zubia uztailaren 3an irekita zegoen txirrindulariak handik pasatzeko. Gaur berriz itxita. Zubia irekitzeko prefekturaren baimena hilaren 3 soilik zen, eta udalangileek goizeko lehen orduan hasi dituzte itxira lanak berriro ere Frantziako poliziaren begiradapean, eta bi herrietako herritarrek ezin dute eguneroko joan etorrietarako erabili Europar Batasuneko funtsekin berritutako azpiegitura historiko bat. Inguruan paseatzen ari zirenek harrituta eta batzuek haserre hartu dute albistea. Bidasoaren bi ertzak lotzen dituen eta turraren igaro bideak berriro irekitza lortu zuen oinezkoen azpiegitura historikoa 2 urtez itxita egon ostean egun baterako soilik ireki zuten. Ordu batzuk besterik ez du Iron irekita abenidak. Arrisku terrorista argudiatuta 2021ko neguan itxitako zubia da hori. Uztailaren 3an ireki zuten Santiago zubitik Lapurdiruntz turra pasatzen zela eta Baionan helmuga zuen 3. etapa batean. Kotxezen Hendaiako auzapezak eta Jose Antonio Santano Irungo alkateak bertan elkarrizkoa emanda irudikatu zuten zubiaren irekiera, eta aldarrikatu zuten ez dadila gehiagotan itxi pasabide hori, baina ez da hala gertatu. Avenida Zubia berriz irekitzerakoan Ezernarrok azpimarratu zuen frankismoko ordurik ilunenetan ere zubi hori ez zela inoiz itxita egon. Izan ere azpimarratu zuen zentzugabekeria zela oinezkoentzako pasabide hori iste jarraitzea. Frantziako poliziek urte hasieran Santiago Zubiaren mugako kontrol iraunkorrei uko egin eta gero. 2021ko urtarrilaren 14tik Izpaldude eta Larraineko pasabideak itxita daude. Eta horrela jarraituko du oraingoz Avenida Zubiak ere, naiz eta turraren pasabideak eragindako oinezkoentzako pasabide horren askapenaren irudipena izan. Eta kiroleen bueltakoekin hasi garrila, bada besterik Espainiako Federazioko buruari nazioarteko idazkari kargua kendu diote Euskadikoaren kontrako kanpainarengatik. Nazioarteko Pilota Federazioak uztailaren 29an bozkatuko du Euskadikoa kide izateko estatutuak aldatu edo ez, eta horren kontra Espainiakoak eginiko kanpainak eraginda. Xavier Cazaugon presidenteak Espainiako Pilota Federazioko buru Julián García Angulo idazkari nagusia kargutik kentzea erabaki du. Presidenteak Espainiarrari gogoratu dio federazioak apirilaren 10ean aho batez erabaki zuela ezohiko batzarra deitzea estatutuak aldatzeko Euskadiko Federazioak kide gisa onartzeko aukera zabaltzeko. Batzarreiz hutsak eraso eta mehatxu olde bat eragin zuela azaldu Cazaugonek. Aizlatuta berriz gizarte arlora salto, epaileak kartzelara bidali du behin-behinean iragan larun batean, andre bat labankadaz hilostean bere burua entregatu zuen gizona. Iruñean dago Leire Martínez lankidea eta berak emango digu informazio gehiago. Epaileak behin-behineko espetxealdia komunikatua eta fidantzari gabea ezarri dio Fenglin Jan 51 urteko gizonari. Gizon honek bere bikotekideari aizto batekin lepoa moztu zion elkarrekin ireki berri zuten Ermitagainako ostatuan. Bere bikotekide ohi eta ostatuko negozioetan bikotea hilketa baino 2 egun lehenago harremana etetea erabaki zuen, berataz beldurtzelako. 57 urteko emakume bat izan da Iruñeko Ermitagaina auzoan asteburu honetan erailketa matxistaren azken biktima. Gizon batek bikotekidea eta bazkidea zena hildu eta ondoren bere burua entregatu du udaltzaingoan.
Erasotzailea eta biktima biak txinatar jatorrikoak dira. Ermitagainako Anaiak tabernako bazkideak ziren, eta taberna horretan hilabete inguru zeramaten elkarrekin lanean. 100 lagun bildu dira igande eguerdian Iruñeko udaletxe plazan erailketa matxista salatzeko kontzentrazioan. Emakumeok ehunka eraso mota jasaten ditugu gure egunerokoan. Feministok oso argi daukagu hori. Argi daukagunez arazo egiturazkoa dela. Sistema heteropatriarkalaren ondorioa. Eta ez dela etengo gizartea egituratzen duen matxismoarekin amaitu arte. Kontzentrazioa isiltasunean izan da eta bertaratutakoen txalo zaparrada batekin baino ez da hautsi. Eguraldia lagun izan ezen arren, jende handan abildu da hilketa gaitzetsi eta biktimaren familia eta lagunei elkartasuna eta maitasuna adierazteko. Bestaldetik Iruñean garela aipatu beharra dugu nola bukaeretan den San Ferminak iristeko atzera kontaketa, alaxe kontatu dugu Leirek zein den une honetan bertan giroa. 2 egun besterik ez dira falta munduko festa honenei hasiera emateko. Hortzegunean, eguerdiko 12etan Osasunako presidenteak botako du koete edo txupinazoa. Momentuz, hiria festetarako prestatzen ari da. Lorategiak esitu, ostatuak edariz eta janari zornitu, komunak paratu, oholtzak eta nola ez. Zezenak heldu dira Iruñara. Orain, Arrotxape auzoan gaude, gaz ikuluen aitzinean. Hemen, momentuz, gaua pasatu dute Fuente Imbro, Jose Escobar, Zebadagago eta Palmosia ganadutegiak. Ezantziere, uztailaren 6an saio berezia izanen dugula Iruñetik 11 telebistan, eta egunero San Ferminetako kontuak ere ekarriko dizkizuegula. Eta gaiztolatuta ekonomia arloarekin lotuta eguraldi onarekin batera kaleen uztabiltze bete-betean daude Nafarroako eta Euskal Herriko nekazariak. Adi jarraian. Uztabiltze garaia da eta Nafarroako nekazariak etengabe jotasu lanean ari dira uztabiltzeko lanetan. Momentu honetan garia eta garagarra biltzeko tenorea heldu da. Zekaleak bilduko dituzte Nafarroako erdikaldean, Iruñerrian eta batez ere Erriberan. Bertan pilatzen direlako lursailik handienak. Eta nola ez gu, uztabiltze horretara hurbildu gara. Haunitzetan nazten zaigun arren, landa eremuak elikatzen ditu hiriburua eta lehendabiziko sektoreak bere biziko garrantzia du. Orain, urtean ereindako hazien fruituak jasotzeko tenorea heldu da. Uztabiltze sasoi bete-betean dauden Nafarroako nekazariak. Eta uztabiltzeko makinak ezker eskuin ari dira lurralde osoko, pentze eta lursaietan etengabe lanean. Deierri Aranera heldu gara, Nafarroako erdikaldeko bihotzera. Nekazariek uztanola jasotzen ari diren kuskuseatzera. Izan ere, udaberri hasiera nahiko lehorra izan bada ere, bigarren partea oso euritsua izan da, eta uzta erdipurdikoa izaten ari da. Uztabiltzea eguzkiaren argia probestuz egiten duten nekazariek. Goizeko ordu txikitan hasi eta eguzkia sartu arte, etenik gabeko lan jardun luzeekin. Izan ere, behin garia biltzen hasita, alik eta fiteskoen finitu behar dute bilketa. Garia ez dadin idortu eta lurrera erori. Bueno, hasi ginen ekainaren amaieran eta utzi behar genuen euriaren gatik. Eta ukatuko dugu dena ondo bada uztailaren azken egunetan edo horrela. Dena den, uztabiltzean atxeden txipi bat hartu dute asteburuan zenbait tokitan. Izan ere, azken egunetako euriteek eze utzi dutelako lurra. Oraindik ikusten deno berena dira eguzkiloreak. Zeren euri asko egin du orain ekainan, eta hauek behar dute ur gutxi, eta daude terrible, zeren garia dago pizka bat txikia, eta baina Uztabiltzea bukatzen denean ikusi beharko da ea udaberri aldrebes honek uzta txikitu ote duen ala ez.
Langabeziak beheraka jarraitzen du Euskal Herrian eta 10% langatik behera egin du. 9,93% da ekainean. Hala gaur egun 134.644 langabe daude hegoaldean, maiatzean baino 2.643 gutxiago eta iazko ekainean baino 8.647 gutxiago. Emakume langabe gehiago daude gizonak baino, langabeen 48,9% baitira emakumezkoak. Zerbitzuen sektorean nabaritu da batez ere langabeziaren jaitsiera, izan ere, udan langile gehiago behar izan ohi dituzte hainbat sektore, ostalaritzak esaterako, eta horregaitik jaitsi da bereziki langabezia zerbitzuetan. Hala ere, gizarte segurantzan kotizatzen dutenen kopuruak bera egin du. Horrez gain 2021ko lan erreformatik ona asko handitu da lan kontratu mugagabeen proportzioa. Aldi baterako kontratuak debekatu egin baititu Espainiako gobernuak, baina maiatzetik ekainera behera egin du kontratu mugagabe berrien 100%, naiz eta ez den jaitsiera deigarria izan. Edonola ere, naiz eta aldi baterako kontratuen mota gehienak debekatu, enpresek topatu dituzte saihesbideak langileak epe jakin baterako kontratatzeko. Lehenik eta behin aldizkako kontratu finkoen kasua dago, bestalde enpresa askok zera egiten dute kontratu mugagabeak sinatu eta handik gutxira arrazoirik gabe bota, izan ere enpresak kalte ordain txikia ordaindu behar du hori egiteagatik. Bestaldetik inflazioa eta interes tasak handiak izaten dira 2023ko urtarrietik ekainera bitarte inflazioaren igoera gutxinaka apaltzen ari bada ere, prezioak inoiz baino garestiagoak dira oraindik ere eta kreditu bat eskatzea aspaldiko garestien da. Egun autoen sektoreak ordea aurre egin dio egoera horri, auto partikularren matrikulazioa 14,2% handitu baita Hego Euskal Herrian. Urtean lehen erdian 16.000 auto saldu dira eta iazko EPBD-an berriz 14.000. Ordea lan gatazkei helduta Osakidetzako garbitzaileek agerraldia egin zuten atzo Gurutzetako ospitalaren aurrean eta Osakidetzan zerbitzua ematen duten enpresak gehiengo sindikalarekin aurreakordio batera iritsi direla adierazi dute. 5 urtez lan hitzarmenaren inguruko negoziazioetan ibili ostean LAB, UGT, Comisiones Obreras eta SK sindikatuek lortu dute akordioa. Orain Osakidetzari dagokio aurreakordio proposamena berrestea negoziazio mailan eseri aurretik. Osakidetzak ez du oraindik proposamenari buruzko erantzunik eman, hori ikusita arduraz jokatzeko eskatu diote sindikatuek Osakidetzari. Aldiz dela sindikatuak salatu du adinekoen hartako jaurlaritzak jarri dituen ratioak urriak direla, zahar etxeetarako irizpideekin ondu duen dekretu zirriborroa atzera botatzeko eskatu du sindikatuak. Uste du ez duela harta ona bermatzen. Zaintza eredu baten aldeko apostu egiten jarraitzen du. Emakumeen kontura mantentzen den eredua. Guretzat eta gurekin lan egiten dugunontzat funtsezkoa da ratioa hobetzea. Gileak lehen egunetik ordezkatzea, lanaldi osoko kontratazioa eta lanaldi partzialeko kontratuak amaitzea patronalek negoziatu nahi ez dituzten aldarrikapenak dira. Ordea Tubos Reunidos enpresak enplegua erregulatzeko aldi baterako espedientea ezarri nahi du. Zuzendaritzak lan batzordari jakinarazi dio asmoa eta hurrengo asterako bilera deitu du. Pasaden astean sekulako mozkinak aitortu ostean ailegatu da komunikazioa. Ekoizpen eta antolakuntza arrazoiak argudiatu ditu enpresak bere aldetik.
Eta Araban garela 6 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diote ekainean epaitutako Tubacexeko langileari, zehazki epaileak erresistentzia leporatu dio beharginari adi. Eta grebekin lotuta bada besterik, agintaritzaren aurkako delitua eta desordena publikoak eragita egotzita, fiskaltzak 6 urteko espetxe zigorra eskatzen zuen 2020ko greba orokorrean Lamorea merkataritzagunean atxiloturiko 3 lagunentzat. Atzon, epaiketa hasi aurretik, fiskaltzak beste proposamen bat egin zuen eta azkenean 2 urteko espetxe zigorra ezarri diete eta 3 urteko inhabilitazioa, beraz ez dira espetxan sartuko. Gauzak horrela politika arloan murgilduta, Euskal Herriko ziklo politikoaren aldaketa geldiezina dela uste du Euskal Herria Bilduk, eta aurreantzan ere hala izateko Espainiako gortetarako hauteskundeetan indar sobiranistari botoa ematera deitu du. Ordea uztailaren 23ko hauteskundeen azken argazkia oraindik ez dagoela, esan du EAJren zerrendaburu Aitor Estebanek. Aparte, EAJak Sánchezi eskatu dio estaturik gabeko nazioak ahalduntzeko ekintza zuzenak abiarazteko Europar Batasuneko 6 hilabeteko presidentetza hartzen duela baliatuz. Berriro egingo dugu. Uztailaren 23an beste aukera badagoela. Momentua da erakusteko herri hau bizirik dagoela, bere futuroarengan sekulako itxaropena badugula eta noski jendearen ongi izatea priorizatzen dugula. Berriro ere esango diegu Voxen sozioa den PPrekin ezin dela herri honen gobernagarritasuna nolabait giltzatu edo nolabait ukatu. Eta aulkien truke egiten danean gainera desafekzioa handia sortzen dela. Desafekzioa sortzen da herritarrei gauza bat esaten zaienean eta beste bat egiten denean. Akats larria da egin dutena herri honentzat aulki batzun truke. Garrantzia moten dautzugu baita ere urrengo 6 hilabetei Espainiako presidentzia kontutan hartuta eta eskaera konkretu batzuk egin nahi ditu. Esate baterako estatu bako nazioek parte hartze zuzenagoa eduki behar dabe. Elkarrekin lan egitea aldarrikatzen dugu, Euskadirekin Europa eraikitzen jarraitzeko. Eta honekin nazioartera egingo dugu salto, hauteskundeak izpide baita ere, izan ere sorpresa izan da Guatemalako hauteskundeen lehen itzulian, Movimiento Semilla alderdian, Fernando Arévalo buru duela bigarren itzulira pasa delako. Hala ere aurtengo hauteskundetan boto baliogabeen ehunekoak gora egin du. Bero Satustegi nazioarteko kazetariak azaldu du.
ezkerreko hautagai den Bernardo Arévalo izan da Guatemalako hauteskundeetan sorpresa. Bigarren itzulira pasako da Sandra Torresekin batera, azken urteetan ultraeskuinera gerturatu den hautagaiarekin batera. Torresek azken hauteskundeetako madarikazioarekin bukatu nahi du. 2015ean eta 2019ean bigarren itzulian galdu baitzuen Moralesen eta Yamateiren aurka. Inkestek aurre ikusten ez zuten egoera dugu aurrean, beraz abuztuaren 20an batak edo besteak lortuko du Guatemalako lehendakaritza. Oraingo hauteskundeetan 60%ko parte hartzea egon da, aurrekoetan baino 2 puntu altuagoa, hala ere azpimarratzekoa da boto baliogabeen 17%, beste edozein hautagaik baino boto gehiago eskuratuta. Hau, analisten arabera, sistema politikoarekiko dagoen atxekabearen isla da, eta gainera 2019ko hauteskundeekin alderatuta hirukoiztu eginda 100 hori. Adituen arabera, 3 hautagaiei jarritako betoaren aurkako erantzuna izan liteke. Hamaika telebistan azaldu genuen bezala, Auzitegi Gorenak 3 hautagaitza bertan bera uztea erabaki zuen, beraz, erabaki horren aurkako erantzuna izan liteke. Hain zuzen ere lehen aldia da, Movimiento Semilla alderdi hauteskundetara aurkezten dela, alaxe azaldu digu Satrustegik. Halaxe da, 2019ko hauteskundeetan konstituzionalaren erabaki batek kanpoan utzi zuen Telma Aldana fiskala, egun erbestean dagoena, eta beraz ezin izan zuten hauteskundeetara aurkeztu. Aurtengoetan baina alternatiba baten beharra ikusten dutenen bozka eskuratu dute. Zenbaketa bukatuta, Arévalok esan zuen herritarrak nazkatuta daudela sistema politikoarekin eta honek ezkutatzen duen ustelkeriarekin. Inkestek hasieran 8. postuan jartzen zuten Movimiento Semilla eta bigarren indarra izaten bukatu du. Manfredo Marroquín aholkulari politikoa da eta bere ustetan 3 hautagaitza kanpo uzteak lagundu egin du Movimiento Semilla, ezkerreko indar bakarra izan baitira. Gainera, ustelkeria zikindu gabeko aukera bakarra izan dira eta beraz itxaropenaren botoa lortu dutela, dio Marrokinek. Horrekin batera, hautesleen profila ere zehaztu du aholkulariak eta Movimiento Semillak indar handia izan du metropolietan, ez baina edo ez horren beste landa eremuan, hori izan da alderdiak jaso duen kritikarik nabarmenena. Ezkerreko elite akademikoek osatzen dute alderdia eta euren estrategian ez dituzte laborari edo herri indigenak kontutan hartu. Guatemalako 152 direnak. Gauzak horrela naiz eta zorrozteko puntu edo estrategia batzuk egon, oraindik aldaketa aukera gisa ikusten da Arévaloren hautagaitza mahai gainean jartzen baitu ohiko hautagaiek eta sistema hegemonikoak sortzen duten ezinagona. Nazioartekoak horrela iritsi da guran gaur magazinaren lehen atalaren amaiera eguneko elkarrizketa nagusiari bide emateko. Gaurkoan uztailaren 23ko hauteskundeak izango ditugu mintzagai, Aitor Esteban, EAJaren kongresurako zerrendaburuarekin batera. Laster gara bueltan. Urritasun edo desgaitasun funtzional edo bestelakoak dituen personen gizarte batean, persona hauei gaitasunak eskaini behar dizkion gizarte bat beharrezkoa da. Eta horretarako inklusibitatea ezinbesteko kontzeptu bilakatzen zaigu. Norabide honetan lanean dauden egitasmo eta ekintza ezberdinak ezagutzen ditugu. Eta hain zuzen ere, horretaz arituko gara gaur. Erreportaje eder bat prestatu dizuegu, gainera solasaldi bat beti bezala gaiari erantzunez adituak diren personekin eta bukatzeko nola ez, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue. Ongi etorri, denok topaleku den geltoki honetara. My parents always tell me that there is no future here. All right, everyone, give it up. Come on, bring the energy for Slave to the Siren. They've come a long way.
Eu gosto de entender os grupos sociais que são perseguidos como as plantas que, sob um território de violência, não deixam de viver. Kaixo, Maria naiz, Iruñerriko Lilo taldetik, eta, gure lehen diska izango denaren lehenengo singela igo berri dugu, Uriaren kolorea izenekoa, bideoklip zoragarri batek lagunduta, Barbarak eta Davidek zuzendutakoa. Eta besterik gabe, jakinarazi entzungai eta ikusgai duzuela, YouTubeko plataforman zein Spotifyen, eta ilusio handiz igo dugun eta kaleratu dugun singela denez, besterik gabe espero dugu gozatzea eta disfrutatzea. Esker mila, musu handi bat! Amabiterdiak pasata iritsi zaigu eguneko elkarrizketa nagusiari heltzeko unea, horretarako hemen dugu gaur gurekin Aitor Esteban, diputatuen kongresurako EAJaren zerrendaburua, ondo etorri. Eskerrik asko. Eta hasteko nola ez Turraren inguruan galdetu behar dizut, izan ere ez, 3 egunetan ikusi dugu Euskal Herria zeharkatzen, tropela batetik bestera, tira ez, zer suposatzen du honek ez, hemen izateak nola bizi izan duzuzuk? Iritsi irrendularitza guztetan jata, baina horrez gain, nik uste oso ondo joan dela, gainera jendea egonda alde, eta batez bere erakusten nortzuk garan. Beste herri bat garala, gure ikurrak daukaguzala, gure nortasuna daukagula, eta garrantzitsua da, munduan zehar edatu ginda. Eta horrek inpaktua deko, eta holango ekintzak herri indartzuago eta herri gehiago izatera bultzatzen gaituela pentsetan dut, eta nik uste dut bere momentuan erabagia hartu eben erakundeek eta arduradun politikoek igarri gebela guztiz hau onera ekarten. Ez, izan ere, alegina eginda erakundetatik ez, alaxe bistaratzeko munduan zehar, eta lortu eginda alaren nola ez, bete agertzen dira kontrako ahotsak baita ere, eta atzo Euskadi Irratian entzuten, Euskadi Irratian hori da ez, irrati publikoan entzuten nuen Voxeko Eusko Legebiltzarkidea esan ez, aberri egun bat muntatu dela hemen gurean, kritikatzen zenbat diru inbertitu den ez, talako behiz zer mezu? Irudiak eta abar, turrak eskaintzen ebazanak eta EITBek, da nik uste dut olango ekitaldi, kirol ekitaldi garrantzitsu baten, behartuta dagoela kate publiko bat hori ataratzen, eta gero aberrigun bat berarentzako bihurtu bada, hori izan da jendeak nahi izan dagoelako, hemen inok ez dago inor bultzatu, kalera errepidetara urtetzeko, erakusteko zergaran, eta nik uste dut jendeak lehenengo gunekoa ikusi, lehenengo hasierakoa, ez da, lehenengo aurkezpen bat izan zen, da aurkezpen ikusita, ondino gehiago animatu zela ataratzen, boxekoari ez jako gustatuko, baina behar bada horrexak egiteko hain boto gitxi Euskal Herrian. Eta gainera ere aipatzea ez justo Turrari keinua eginez aipatzen zenuela ez, nola Espainiako buelta iritsiko den uztailaren 23an ez, maiot berrea jantzita iritsiko zarete bertara, zer da maiot berde hori? Maior berdea guretzako da ez dekugula inoren menpekotasunik. Gure programa daukagu eta gure leialtasunak eta horrek dira Euskadirekiko, Euskal Herriarekiko.
eta beraz, geuk euskal jendeari, euskal nazioari, abotza emotera goaz, gure neurrian, laguntza izango dugun neurrian, jendearen gandik, emeko ongizatea defendatzera eta horrek suposatzen dau, azken baten neurri egokiak bai gizarte mailan eta bai ekonomia arloan bultzatzeko edo laguntzeko, eta gero autogobernua defendatzera, egun baten eta beste baten, ikusten dugu erasoak dagozala, eta zentralizazio hori gertatzen ari dela, eta azkeneko legislaturean bai, eta horreri aurkako abotz bat jarri egin behar jako, eta hori izan gura dugu. Inoren ez gagoz, besten estrategian egiteko hautatuak. Besteak, euren estrategia eukiko dabe, eta baino guk jokatuko dugu geureren arabera, eta gure leialtasun bakarra da, hori, berdeagaz, horlegiagaz, Euskal Herriarekin. Ez gainera, buelta horri begira, Aitor zaitugu zerrenda buru, tropel horretan burua, eta aipatzea baita ere, izan ere ez da edonolako ibilbidea 10 urte betetzen dituzula urten, okerrez banabil kongresuan lanean, nolakoak izan dira 10 urte hauen, nola biz izan dituzu? Talde buru moduan, 10 urte, apurtxu beke jau, oso esbardinak izan dira, danetarik ikusi dut, eskerreko, eskumako maioriak, ezberdinak, simpleak, osoak, danetarik egokitu behar da, jakinez zelan funtzionatzen dau hangoa. Ez da, beste mundu bat da, kako artean dinot, azken baten bere kodigoak ditualako, eta jakin behar da momentu gakotxean nondi jo eta zeintzuk diren, noiz sortzen diren aukerak. Orain ez dakiz zer gertauko dan, ez dakiz ze izango dan, agertuko dan maioria edo gehiengo falta ere, baina guk argi dekogu gure ibilbidea izan behar dela, giza eskubideak, demokrazia eta autogobernua eta hortik joko du bai. Badaukate esperientzi luzea eta hango pertsonaje asko orain dagozenak ezagutzen ditut eta hainbat ezagutu ditut ere agertu zirela, ni bertan egonik eta desagertu direla. Oso harin. Bai, ez da, behindik ere, agian zer dagoen aurretik ikusteko, ia da Espainiatik justu ez ari dela proiektatzen datozen hauteskunde hauek Espainiaren eta Espainiaren ezkerraren eta eskumaren arteko lehia horretan, zuek argi uzten zabiltzate, zuen beharra ez dagoela Espainiara begira, baizik eta bertan, Euskaldunen ahotsa bertara eramatera. Kuke. Edo zein hiritarreri ez dautzago kalterik egingo. Ez gara joango jendearen ongizatearen kontra, zan nahi dut Espainiako jendeaz, ez da, baina gure ardura beste bat da, Euskadi. Eta, karo, hemen azpimarratu behar dana da, hau ez da hauteskunde presidentzial bat. Eta aukera behi dagoz, Feijóo eta Sánchez, PP eta PSOE. Ez, hau gure ordezkariak aukeratzeko momentua da. Eta oso garrantzitsua da, ze eurek ez dabe definitu behar, ez Feijóo edo Sánchezek zer gertauko da, jakina, eurek euren neurrian eta euren indarragaz definituko dabe, baina beste batzuk egon behar dugu han, gure estrategiekin, gauzak norabidatzeko, orruntza edo aruntza joan daitezala bultzatzen, eta askotan, eta gure kasuan, behin baino gehiagotan, gertatu jata, protagonista bihurtu gara. Politikak erabakitzerakoan, gobernuak erabakitzerakoan bebai, esate baterako, honegaz, oinarte egon danagaz, gure laguntza, guztiz beharrezkoa zan urtetako edo aurrekoa jausteko, eta erabaki garrantzitsuak, orduan, gauza asko ez da bez erabakitzen partido politiko bi horrek, beste batzuk bere protagonistak izan gaitekez. Eta nazio bat sentitzen bagara, ezbardinak bagara, hori erakutsi egin behar dugu bebai. Hala ere, bien artean, Sánchez Feijóo horretan aukerarik lehen esten duzue? Vamos a ver, guk, barriro dinot, gure programa daukogu eta argi daukogu.
demokrazia, giza eskubideak, autogobernua. Egia da, ez de luego, PPk marra guztiak basatu ditu eta Vox normalizatu egin dago. Eta hori, Europako beste estatu batzuetan gertatu estanean. Orduan hori larria da. Guk badakigu danok zelan toki mailan, foru mailan, baita Eusko Jaurlaritzan ere akordio bat daukagu Alderdi Sozialistarekin. Horrek suposatzen da, errezen gertatuko litzakena eurekin akordio batetara heltzea dela. Horrek esan gure deu zuzenean akordioa gertatuko dela, gure aldeko botoa eukiko dauela, ala ez, gure aldeko botoa birritan bakarrik emon dugu, historian zehar, investidura baten, eta oraingoan beharrezkoa zen eta mongenduan azkenekoan. Baina orain ikusiko dugu ze jarrera daukon Sánchezek, zer egin gura dau, zertarako gura dau gobernua, zelan jokatuko dau, guk nahi dugu zan erronkak aurrera erango ditu, esate baterako guk planteatzen geuntzan investidurako hitzarmenean naziotasun gaiari urten bidea emon behar dautzuzu. Katalunian ikusten dugu zer gertatzen da, Euskadin violentzia eta amaitu egin da, baina naziotasun nahia eta nortasun nahi hori gauzatu gogoa badago eta egongo da. Eta horreri urten bidea emon beharriako. Era konprometitu zen. Gero, COVID-a dala eta krisia dala eta ez dakin hor, dago askorik ez eban eukiko, azkenien ez ebez. Ikusi, itzein beharko dugu horretaz ebe, hor dago arazo batzuk, estrukturalak direnak, estadurako, estadurentzat dire arazo bat. Guretzat be, Euskalduna bakarri sentitzen garanontzako, eta edo katalanak, baina estadurako be bai. Hor dago erronka estruktural batzuk. Ekin egingo dutzozu, ala ez, horretaz itzein beharko da be bai. Egia da alare ez, naizta EAJaren papera argia izan da Madrilen jendea badela beldurrez, Feijóok Voxekin gobernua osatuko baluke, egia da Esteban jauna ez, zer suposatuko luke ez, halako gobernu batek euskaldunentzat? Horregaitik, nik hemen ez dute zer barririk esango, zer suposatuko luke sumatu ginke. Atzerapen itzela. Baina, horretarako danak, Euskaldun guztiak, argi uki behar dugu zer dagoan jokoan urrengo hauteskundetan. Eta oso data txarrean, ipini egin dago Sánchezek, danak oporretan, edo jendeagia bidaiak hartuta, beste batzuk ondartzan, edo mendietatik ibiliko dira, holan suertatu da, olako egun arraro baten, baina oso garrantzitsuak dira. Orduan, zer gertatuko da? Guk ekiditu behar dugu. Eta horretarako zer da beharrezkoa, lehenengoa boto motera joatea. Ez que ostantzian, zer gertatuko da? Zuk zer egin aldozu horreri eragozteko? Zure botoa, hori da daukasun tresna. Erabilizu, erabaki zelan, eta abar, baina erabilizu, orduan partizipazio garrantzitsua izan behar da, hori gertatu ez daiten. Ez, aipatzen zenuen hasira nola uda partean justu ez, oraindik agian baten batera ikusiko dugu hondartzan kanpaina egiten, egia da arduratzekoa badela ez nola berantza badoan parte hartze maila, azken hauteskunde guzti hauetan. Gero ezin gaitek ezkajatu. Parte hartzerik ez baduzu, gero atarako dena, orduen, modu baten zein bestian atara daiteke, eta jendearen botoa ez dauka inok, bakotxak da, bere jabe, ze boto mon behar dauen erabakitzeko, baina moixu botoa, ez dana da bardina, ez, edozein gauzan boto bate gaitxik ez da zer gertatuko, gertatu daiteke, orduan, garrantzitsua da parte hartze hori. Ira esaterako atozen hauteskundei begira ez, Euskal Herria Bilduk hainbatetan aipatzen badabilez bigarren itzulia izango dela ez, errepikatu nahian, erortu zituzten datuak fokoa jarrita ez, nola EAJak garaile irten zen, baina bai, bozka kopuruan jaitsi nola erreparatzen diozu guzti horri? Beitu, garaile izan genduan, boto euneko 35, baino gehiago, ez da kopuru txikia, bai alanda guztiz be, egia da, boto asko galdu gendu zala, gehien bat, azten zinora joan zirenak. Nik ez dut uste hauteskunde, ez dira hauteskunde berberak,
baina gainera nik uste dut klabeak ere ezberdinak direla. Egia da oso jarraian datozela, baina beste klabe batzuk dagoz jokoan. Eta gainera hori ikusiko dugu kanpaina hasten denetik, 2 aste horietan gauzak berotuko dira eta beste klabe batzuekin. Orduen, zer gertatu daiteken, ez dakit. Oin ikusiko dugu zen, beste demoskopian, beste enkuesta, baina begitu izuz, esaten eban enkuestak lehengo hauteskundeen aurretik, itzelesko moitzak eukiko genduzala, lehenengo bai, izan ginen legez, baina gainera abantaila gehiagorekin. Gero etzan nolan gertatu, ez da? Orduen, orain, egongo da demoskopia argazki holan zuribaltzean, eta ondo ikusten eztan gauza bat, eta gero ikusiko dugu zer gertatzen da. Orduan, nik uste dut hauteskundeak oso zabalik dagozela, edozein gauza gerta daitekela, eta gure elegina izan behar da, gure programa, eta gure nahiak, eta, nik uste dut, erakutzitako trajektoria bai, neu uste dut jende asko ezagutzen nagoela, badakie zelan hitz egiten duten, zeintzuk dira nire parametroak, gauzak argi esaten dituala, alegintzen da zela, irainek ez botatzen eta bar, defensa bat, gure nazioarena, gure autogobernuarena, eta gero, politika ezberdinetan, proposamen orekatuak. Jendeak badaki ezagutzen hau, ikusiko dugu zer gertatzen da. Ez da, aipatzen zenuen bezala aurreko hauteskundeetan ere, zirtatzen ziren inkestek eta abarrek azkenean ez, zuzenenean ere ez duten jo, eta geroz eta saiago ere badirudi ez, asmatzea gaur egungo testuinguru hauetan ez, hala ere besteak beste ez, Eusko Jaurlaritzak atzo ateratzen zuen inkesta horretan, adibidez Sumarrei erreparatzen zionola, egundoko berakada izango duela ez, Espainia mailan ere bagabiltza ikusten Espainiako ezker horren gora berak, nola erreparatzen diozuzuk guzti horri? Ikusiko dugu zer gertatzen den. Egia esan, Sumar antolatzerakoan, nazte borrazte itzela, eukidabe, izenak diralata, zerrendekin, hemen Euskadin beba, izan batzuk jarri dire, gero kendu, ez zerrenda bat emakarrik, borduan, hor arazo bat dago, eta horrek gauza, bere eragin eukileikie. Orain, lehen gora itzulita, ez tengen duana enkuestak eta abar. Nik gogoratzen dut, guk eskaino bat galdu genduen 100 botoen gaitik, atzarreko botoen gaitik, 6 izan beharren, 7 izango ginen. Eta Bilduk lortu ebazan 2, Nafarroatik era Tarabatik, oso boto gitxien gaitik, eunda pikoen gaitik. Orduan, karo, lehen esaten ebana, boto batek ez deko garrantzirik. Bai, ze don legearekin, edo sartzen zara eta beste eskainu bat daukazu, edo ez, ezta? Orduan gauzak, eta orain egiten dira enkuestak 2.000, 3.000 askoz jota estadu guztian. Orduan, horrek adierazten dau, joera bat bai, azkeneko argazkia izango denik ezin leike inok esan. Ez da, alan dabe ez, aipatzen genuen orain arte ez da importantea baden ez, EAJak talde propioa izatea Madrilen, gero egia da ez, gauza handiak egin dituzuela, baina azken legegintzaldian ez, bazirudien Euskal Herria Bilduk titular asko ere hartzen zituela ez, bertan jokatzen zuen papelak nolakoak izan dira zuetzako azken 4 urte hauek? 4 urte hauek izan dire gatxak, baina ez, Bilduk eta dauko bere zera, bere politikea, geurea, egia esan, Bilduk kolaboratu beharrean, PNV-ren lekua jarri gure da, legitimoa da, hori argi dago, hola dala. Baina problema ez da izan hori, problema izan da, hain gehiengo sakabanatua izanik, hain beste partidu politiko izanik, hor guzti horietatik bat eitzea gatsa zan. Gero, Bilduren papela goratu inda bat, ez bere Pepek goratu inda balako, zaitik, komeni jarkolako, apurbet, bazter batera bialtzeko, eta hor momentu baten saltzen zan, eta Bildu behik esan dau, gu gara hemen hartu mona dukoguna sozialistekin, ikusi du, hauteskundeak pasatu ostean, ikusirik ez dabe euki gura izan sozialistek, ez da, eta akordioak egin dabez, Eusko Alderdi Jeltzalearekin. Orduan, gauza asko, betxuxu, izan da legislatura komplikatu bat, ez da, komplikatu bat, baina, aukerak euki ditugu gauza batzuk ataratzeko, esate baterago autogobernuari buruz. Beitu, hau garrantzitsua da. Alderdi sozialistak,
nire ustez, eta kezkagarria etorkizunerako. Alderdi sozialistak zer egin gura izan da. Bueno, eruek esaten da bena, Espainia federal. Orduan, hori zer da, Sánchezek komentau eban, bebai, argita garbi esan, guk egin duguz legeak, gureak ez diran eskumenetan. Ostras, hori, orduan, legea apurtzen ari zara. Bai, eurek egiten da, edozen gai, eta hori, edozen gaietan, esan ez, hau da markua, ez da? Eta gero, zuek garatzen duzue. Esklusiboa da hori, eskumen hori. Ez bai, zuek garatu egiten duzue. Gero bronkea, ejekuteratzerakoan, autonomi gobernuetarako izango da, baina markua ipine dutzu egoitik. Nietzako harrigarriena izan dela, holango normatibak gauzatu direla, independentizatzat, euren burua independentizatzat okien bodo egin. Ezkerra bildu aldeko botoa emon dabe horietan. Gui bili gara, esate batera, lege audiovisualarekin. EITB-ko eredua guztiz aldatzen zen eta finkatzen eban, molako eredu orokor bat, eredu bakarra, estatu guztirako legeak. Hori salbatu izan dugu, baina kostata. Eta behin eta barriro egon beharra nekegarria izan da, baina horregaitik hain zuzen ere beharrezkoa da gu barriro gotea. Zenuenaren aritik ez azken zurrunbiloa edo arrabotsa bai ez, etxe bizitzaren legearekin izan zela adibidez? Bai, hor, guk argi daukagu, hori kezka nagusi bat dela, eta nentzako, nik neu badakit, nik ez dekot alkilerrean pisurik jabean naizenik, baina zemei bai, alokairutan, eta alokairuak ordaintzen dabiltzen. Eta hemen Euskadin bestea Bartzelona, nahiko garesti eta agatsa. Orduan badakit, zein dan arazoa, eta badakit kezka hori dagoala. Nik uste dut eskumenak errespetatu behar direla, hori alde batetik. Eta adibide ona, estaduan, inun bada, da Euskadikoa, alokaetzen diren etxe publikoak, bataz bestekoan gugara lehenengo autonomi komunitatea. Eta zenbaki osoetan, Andaluziaren ostean, Andaluziago baino asko handiagoa da. Orduen, gu gara erreferentzia, autonomi elkarte guztietarako. Orduan, lehenengo kompetentziak errespetatu den behar dira. Ezin jaku legean agertzen dan bezala, estadutik finkatu zein izan behar dan gure eredua eta bar. Eta gero beste alde batetik, kontuz onartzen diran neurriekin, alokairu kontrolatu behar direla horren alde nago. Baina kontuz ia ze efektu ateratzen dugun. Esate baterako, ongitxi entzun dugu, aste bete edo, Donostian zer gertatu da. Alokairuan eskaintzen ziren pisuen irurena desagertu egin dela, merkatutik. Eta gero beste gauza bat da. Presioak altxatu egin dira. Zergaitik? Zer jendea dino, gero mugatuko da bez, orduan altxako du. Orduan lehenengo efektua txarra izan da. Guk ze izan da egin duguna, Donostian esate baterako, Loiolako kuartelak lortzea, han, iria garatzeko eta hainbat pisu sortzeko. Horretariko asko izango dira publikoa. Nik uste dut politika konkretuak bultzatu egin behar duguzela. Eta tarteka eskumenez gabiltzala, datozen lau urtetan egia da, gailentzen den alderdiren arabera ezberdina izan daitekela oso panorama, baina behintzat ez, nondik joko duzue zuek, zer espero genezake eskumenekin lotuta datozen lau urteetan? Eskumenekin lotuta, baitu, oso esperientzia txarra auki dugu. Salbatu genduen, baina presio itzela eginez, gutxienezko diru sarrera, IMV delakoa. Zaten geuntzan, Pablo Iglesiari, kontuz. Harinegi basoaz, gero ez da ondo gauzatuko, eta gainera Euskadin RGI daukagu, orduen ezin dabe talka egin, hori ondo antolatu egin behar da, eta bar. Asko kostauzan, azkenean lortu genduan, eskumena bebai, baina baitu zer gertatzen ari dan IMV-en estaduan. Informeak, dinoe, ez dala heltzen dirua, benetan behar daben jendea, ez jakela heltzen. Orduen, horri buelta matemon beharko jeki. Baina, behintzat, eskumena lortu egin genduen. Hor, zerrenda bat geunkan, guk proposatu genduana. Sánchezek ez euskun ez, bat nator, honek direla falta diren eskumenak, baina ordena beste hau izango da. Eta beste bat proposatu euskun. Zan genduen, tira ba,
Aurrera, hori ez da bete. Trenbidetakoa, negozietan ibilinaz, lege bat aldatu genduan, errazago egiteko, eta zer gertatu da, azkenean, ez da bela benetan gura izan. Eta hor aurreratu eben bat, espetxeana, hori lortu zan, guk esan genduan, baietz, eta hor, beste interes batzuk egozan, eta beste gauza batzuk. Eta lehen bailen aurreratzea gura eben. Guk esan genduen, beste eskumen bat da, eta baita erreklamatu du, beraz, bai, etorri daitela. Baina egia esan berak esan dako zerrendatik, azkenean, iruzpalau lortu induz batzuk garrantzitsuak, IMV, espetxeak, baina hainbeste, bertan bera geratu direnak. Beraz, hori erreklamatu beharko da, baina nik uste dut horrez gain, joan behar geunkela, planteatzera, estadoren egitura holan ezin da jarraitzu. Gu ez gara beste autonomi elkarte bat gehiago. Forutasuna daukagolako, eta Nafarroa ere bai. Da beste hartu emona behar dugu estadorekin, hor aldibikotasuna erreklamatu egin behar dugu. Eta ez poltza horretan sartu, beste autonomia elkarreko bat gehiago. Ez kara, ez gure naziotasun sentimendu gaitik, ez da ere eskumenen gaitik foraltasuna daukagulako. Ez, beraz, datozen lau urtetara begira, ez, aipatu ditugu EAJaren hainbat eta hainbat helburu, nun jarri nahi dituzuen aleginak, ez, alare EAJak eta Aitor Estebanek berak zuzeu hemen zaitugula, ez, zertan jarriko duzue indarra, edo zer duzu azpimarratzeko aipatu ditugunez aparte? Ikusiko dugu zein dan, sortuko dan panorama, zeintzuk izango dira, alderdi batzuk eta besteak gauki ezan indarrak, guk arki daukogu gizaeskubideak aurretik. Eta beraz, hainbat gaietan, guk gure aldeko botoa emon duguna, ezin da atzerapenik gertatu. Ezin daiteke atzera joan, eta gu horren aurka jarriko gara. Hitz egiten da askota, memoria demokratika, edo legeak bardintasunaren inguruan, eta atzera pausurik ez. Gero, guk gura dugune da, benetan, eraginkorra esatea estadua, hainbat gaietan komeniako esate bat dago funtzekin. Orain Europatik datozen funtzekin. Hainbeste geldituta daukiez, erabagiak hartzen ez direlako, perteak esate baterako, dira programa garrantzitsu batzuk, esandako erdia baino gitxiago egin da gobernuak. Eskatzen dautzegu Euskadik zuzenean egin ahal izateko, ez dauzko baimentzen. Diru hori hobeto kudeatu egin behar da eta heldu egin behar da enpresetara. Hori gainean egongo gara, gainera industria guretzako herri bezala eta gu kontzertu ekonomikoa daukogu. Orduen dirue, atara egin behar da gure iturrietatik, ez da Euskadiko iturrietatik. Eta beraz, kontzertu ekonomikoaren defentsa bat, irmo bat bebai, eta autogobernua. Eta hori da egingo duguna. Azken baten gizaeskubideak, jendearen bizikalitatea hobetu eta planteatuko diren legeetan bultzatu, zentzu horretan, hori bai, hirugarrena, beti, gure autogobernua indarrean mantentzen dela, eta ez dugula galtzen, estatutoren bitartez, lortu genuanik. Eta hortik aurrera, beste aurrera pausu bat egin alba da, naziotzat aitortuak izan gaitezen, aleginduko gara lortzen, ikusiko dugu. Eta horiek horrela bukatze aldera, ez, justu San Ferminetkin hasiko da kanpaina bera, ez, espero genezake? Espero genezake, zein, kanpaina azten danean, esan nahi dozu, dana korrika hasiko garala, eta gu aleginduko gara zezenak ez harrapateko, eta seguro, kasu honetan, ez da San Ferminen laguntza, baina jendearen laguntza, eukiko dugula itxaroten dut. Baina aipatzen da askotan ez lokaztutako kanpainak eta antzekoak ez dakit haualakoa izango den hemen? Nik uste dut Madril aldetik bai, izango dela. Gainera, bai PSOE, bai PP-ri komeni jakielako gauzak alboetara, eta talka bat bilatzea, alboetara bultzatzea, aurkaria alboetara eta talka itxea,
Loia izango da, hemen, igual lokatz zipristin batzuk heldu goiakuz, gu bintzat gure aldetik ukesteko gu esango intentzinorik horrelan izan daiten, eta leginduko gara, desde luego, eztabaida eta ez ikintzen gure eritzia emon eta beste barik. Honekin hemen txautzi behar dugu gaurko elkarrizketa, Aitor Esteban EAJaren kongresurako hautagaia, mila esker gurekin tartetxoa konpartitzearen. Eskerrik asko zuei. Eta orain jarrian eguneko solasaldiarekin bueltatuko gara. Urritasun edo desgaitasun funtzional edo bestelakoak dituen personen gizarte batean, persona hauei gaitasunak eskaini behar dizkion gizarte bat beharrezkoa da. Eta horretarako inklusibitatea ezinbesteko kontzeptu bilakatzen zaigu. Norabide honetan lanean dauden egitasmo eta ekintza ezberdinak ezagutzen ditugu. Eta hain zuzen ere, horretaz arituko gara gaur. Erreportaje eder bat prestatu dizuegu, gainera solasaldi bat beti bezala gaiari erantzunez arituak diren personekin eta bukatzeko nola ez, Koldo Gartziaren errezeta goxo bat. Beraz, badakizue. Ongi etorri, denon topaleku den geltoki honetara. Kaixo, gu piztia gea. Eta gure kanta sarrenan. Bideo barrizena. Beltza. Ikusi Amaika telebistan.
ordu bata pasata iritsi zaigu eguneko solasaldiari heltzeko unea, eta horretarako hemen ditut Albo Banatan, Maialen Ferreira, eta Carmen Holanda, ondo etorri. Eta hasteko Nafarroan jarriko dugu begirada, izan ere ez, aurreko asteetan jaso genuen albistea, nola musikariak ikastetxeetan programa atzera bota gura zuen Nafarrako gobernuak berak, baina azkenean bestelako albiste bat iritsi zaigu, nola beste, departamentuz aldatu egingo dutela, eta egia da justu egun mezu hori, iritsi zen egun berean ez, bazirela hainbat musikari Nafarroan bertan, departamentuaren aintzinean aurrean protesta egiten, eta honetaz hitz egiteko badugu kameraren beste aldean Ines Osinaga musikaria, ondo etorri, gurera. Kaixo, eguna zer moduz. Kaixo, tira, aipatzen genbiltzan, ez nola, hasieran programa bera atzera botan, gero azkenean badirudi ez, bero horretan jarraituko dula, nola jaso zenuen zuk ez, azken berri hau? Lehenbizikoz, bertan bera gelituko zenaren berriak sorpresaz harrapatu gintuen, gaina harrapatu gintuen ikasturte hontako balorazioa egiten, datorren ikasturterako erronka berriei buruz hitz egiten, eta, programa ja daramatza bost ikasturte, eta ja badu muskuloa, musikari desberdin asko gaude programan barruan saio baia, 700 saiotik gora egin ditugu guztion artean, eta uste dugu benetan programa honen balioa hori dela, ez? Ari garela, ez garela musikari solteak gure saioak egiten, ze saio hauek ez dira kontzertuak. Saio pedagogikoak dira, kurrikulumarekin lotuta dauden gauzekin hitz egiten dugu, gauzei buruz hitz egiten dugu, eta, sinisten dugu kultur hezkuntza osasuntsu bat eta kalitatezko bat merezi dutela gure gazteek. Beraz, guzti hortan lanean eta etorkizuneko erronketan pentsatzen harrapatu gintuen sorpresaz, Nafarroako gobernuak programa etetea erabaki zuela. Eta gero, jaso genuen, berri ona dirudiena, eta da programa ez dela bertan bera geldituko, baina iruditzen zait hemen matiz batzuk egitea importantea dela. Alegia, guk uste dugu programa honen ardura hezkuntza departamentuak hartu behar duela. Horregatik, bai barkatu? Hori, apurrate arrazoizko ahotsa altzatzen nuen, ez, aipatzen zenuenari begira, ez, gainera egia da hezkuntza komunitateak aipatzen zuela, ez, helburuak orain artean bai bete egin direla, eta hala ere Nafarroako gobernuak hasieran, ez, aipatzen zuen hori kurrikulumarekin, zerikusi handiagoa izan beharko lukeela programak berak, ez dakit ez, aipatzen zenituen zehaztapen horiekin lotuta? Bai, guk ez dugu inongo zalantzarik gure programa betetzen dituela kurrikuluman zehaztapenetan agertzen diren eduki eta gainerako itemak. Gehiago esango dizut, iruditzen zait programa honek, eta kultura hezkuntzan txertatzeak edo kultura hezkuntzari buruz ari garenean ez garela bakarrik transmisioa per se, ez? Ez garela bakarrik jakintzako eta besteari transmititze hortan, baizik eta gizarte kritiko bat sortuko duten gaztei baliabideak ematean, beste mundu berriak imaginatzeko posibilidadeak entrenatuko dituzten gazteekin lan egiteak, eta bai, nik esango dizuet saioak barrutik ezagutzen ditu dela, nik itzegin dut nik zuzenean Nafarroako gazteekin konpartitu den saioekin, eta magikoak dira, zoragarriak dira, eta beti gertatzen da zerbait oso berezia dena. Aitortuko dizuet, hezkuntzan nire musikaz gain nire pasioetaiko bat ere dela, eta iruditzen zait, hori, azpimarratzea ez direla kontzertuak, direla kultura hezkuntzan balio transversal bezala txertatzeko saioak. Gainera, Gotzon Baranek aipatzen zuen, ez, agerraldi horretan, ez, iruetan ikusten gabiltzan agerraldian nola edabidetatik enteratu zineten aldaketa, azken momentuko aldaketa ontaz, ez dakit honek ere ez, arriskoak badituen, aipatzen zenituen zehaztasun falta horiek ea zuekin hitz egindakoak izango diren, ala ez? Gotzoneko beto hitz egingo du guztioni buruz nik baino, Gotzon baita zuzenean, beraiek baitira zuzenean, hezkuntza departamentuarekin bitartekari lanak egiten dutenak. Baina, bai, iruditzen zait, personalki, zait bat ere jarrera
serioa iruditzen, horrelako programa bat, urtez urte, horrelako obera egin duena, erkidegoak martxan jarri zuena, duela urte batzuk, iaz, iparraldean saio batzuk ematen hasi ginen, programaren barruan, eta, bueno, iruditzen zait horrelako notizia ematea, badirudi orain guztia soluzionatu dela, ez dela bertan bera gelituko, Euskara Bideak hartu duelako horren ardura, eta, bueno, nik uste dut importantea dela baita ere, programa importantea da, eta programaren bizirautea importantea da, baina importantea da baita ere Nafarroako Hezkuntza Departamentuari bere ardurak asumi ditzala eskatzea. Alegia, programa salbatzea importantea da, baina noski guk ez genuke nahi Euskara Bideak bestelako proiektu eta bestelako jardun batzuetatik kendu behar izatea, ontarako baliabideak edo dana dako. Iruditzen zegulako benetan Hezkuntza Departamentuak udatu beharko lukeela musikariak ikastetxetan programa. Ondo da, Ines, bada honekin hemen utzi behar dugu konexioa, mila esker gurekin tartetxo hau hartzarren eta hurrengora arte. Eskerrik asko zuei. Aio da. Bai. Tira ez, aipatzen zuen, ez, orain badela erronka hezkuntza departamentuak berak hartzeko, ez, honexen barruan baztegoen orain arte 2018tik okerrezuan nabil programa bera, ez, hainbat eta hainbat musikarik hartu dute parte izan ere agerraldirako ere ez, ez dadila aria eten izeneko agiria sinatzen zuten, 30 musikaritik gora, eta zuei nola edo zitzaizuen berria. Bai, bueno, 37 musikarik parte hartu izan dute, 5 urte hauetan, ez, 700 baino saio gehiago izan dira, ez, eta azkenean, Hezkuntza Departamentuak adierazi zauen 2022-2023 kurtsora arte egongo zala bere menpe, ez, musikariak ikastetxetan. Hala ere, zertxo bait luzatu izan zauen, eta azkenean esan zuten, ez, eta orain Euskara Bideak hartuko ez dugu saioen ardura, ez. Baina Inez ondo adierazi dagoen moduan, ez, saioak ez dira kontzertuak, ez, batzutan pentsatzen dugu musika, bakarrik musika dela, eta ez, musika badauko pedagogia puntxu oso handi bat, ez, eta azkenean ikasleentzako oso beharrezkoa da, bai musika eta bai kultura, eta azkenean, 5 urte hauetan, era positibo batean baloratu izan dute bai musikariak, baina baita ere ikasleak, ez, saio hauek, eta eurentzat oso garrantzitsuak izan dira, ez, eta orain aldatzea eta ardura Hezkuntza Departamentuak ez sedukitzea, bastakit zergatik hartu duten olako erabakia, baina oso latza da, ez, azkenean, olako programa berezi bat, non, bueno, ez dakit beste lurraldetan egiten da, ez, nik ez nagoen ezagutzen, baina inbeste musikari eta inbeste profesional euren lana, ez, ikasleei hurbiltzea, ez dakit oso garrantzitsua iruditzen zitzaidan, eta, bueno, behintzat programa jarraituko da, ez, naiz eta Euskara Bideak aurrera atarako dauen, eta ez Nafarroako gobernuak, baina, bueno, ikusiko da. Bai, ez horrela ez doa jamada ez, Inesek bukaran aipatzen zuen, ez beste departamentu batera mugitzen bada, ez departamentu horren barruan zauden bestelako planetara dieratutako diru horiek ere ez diren atzera botako. Bai, egia esan nik albistea izan nuenean, ustekabean, beraiek ere hola izan zuten honbait, ez da, hau gertatuko zela, hau da, atzera egingo zuela Nafarroako gobernuak musikariak ikastetxetan programa honekin, sorpresa handia hartu nuen, ustekabe handia izan zen niretzat, eta egon nintzen jarraitzen, gertatzen zen Gotzon Barandiaran honen koordinatzailea eta sortzailea aspalditik ezaguna dut, sarritan egin ditugu gauzak elkarrekin ere, eta jarraipen egin nion. Zein da kontua, nik uste dut askotan, herritarrek, ez da ere gobernutako politikariek, ez dakite oso ondo zer den eskuartean daukatena, ez da? Eta seguruenik hau pentsatu dute, musikariak ikastetxetara bidaltzea, entretenigarri bat. Claro, ez da horrela, ez da? Kultura sistemaren ezagutza globala badakizu, edozein kulturatan, hizkuntza dela ardatz bat, kasu honetan euskal kulturan, begira ardatz hori nola dago Nafarroan, aparteidua dago, benetan, egoera kritikoa da zentzu askotan, ez da? Baina kultura sistema baditu osagarri batzuk.
Eta euskal kultura sistema daukan sorte handia da, osagarri nagusiak, sortzaileak eta erabiltzaileak, Nafarroan bertan ere oso garrantzitsua direla. Eta Euskal Herri osoan ikusi duzu, hor konzentrazio horretan zenbat kultura sortzaile zegoen da, ze ezagunak eta garrantzitsuak, ez da, hori aldarrikatzen. Ordan, edozein euskal kultura sistemak daukan, eskema horretan sortzailea dira elementu nagusi bat. Zorionez Euskal Herrian diodan bezala, euskal kulturan sortzaileak asko dira eta oso ona dira. Nik esango nuke erdal kulturak hemen daukan osasuna baino hobea daukala. Euskal kultura zentzu horretan sortzailea dira gehiago eta hobeak esango nuke. Benetan, ez da esateagatik. Claro, baina sortzaileen ondoren, sortzaileen produktuak erabiltzaileetara ailegatzeko hor dago zirkuito bat. Eta hori modu zientifikoan aztertu egiten da. Zirkuito horretan sartzen dira batetik instituzioak, kasu honetan, adibidez, Nafarroako gobernua. Nunbait ez jakinez osatua, arlo honetan, ez dakiten neurtzen hone daukan garrantzia, ez da? Nafar gobernua. Gero dago araua. Araua da, kasu honetan ardatz, euskara bera. Ordan, ez dute azpimarratu behar, ze egoera penagarrian mantentzen duten, erabaki politiko antidemokratikoak hartuta, ze egoera penagarria mantentzen duten. Gero dago produktuak badaude. Banatzen dira modu egokian? Neure zalantza egiten dut. Banandu beharko lirateke hobeto? Horretarako ezagutza da importantea. Eta ezagutza hezkuntzaren bitartez egiten da, ikastetxeetan, ez da? Ikusi, ze garrantzia. Eta gero dago merkatua. Ze merkatu, nola antolatzen den, da hori ere oso defizitarioa da euskal kulturan esango nuke. Herri euskaldunetan ere merkatua, euskaren merkatua oso defizitarioa da. Honek esan nahi du, ez da entretenigarri bat, oinarrizko elementua da, sortzaileak ezagutzea zuzenean, eta ez doa zara kantatzera. Hori da beste bigarren puntu bat ez jakintasun absolutoa agertzen dutena, ez da politikari. Ez doaz kantu batzuk egitera eta entretenitzera ez. Doaz esplikatzera adibidez nola sortzen diren kultur piezak. Nola sortzen diren kantuak, nola sortzen den poesia, letra, izan daitekena, zeintzu diren elementuak, eta gero musika, zein den gaur eguneko musika sormenak daukan norabidea, eta beraz, esango nuke hartzaileak, kasu honetan ikasleak, artista bihurtzera edo kulturgile bihurtzera doaz, begira ze garrantzia daukan. Kulturgile bihurtzera hortik sortzen dira. Gu sortu ginen enbor bereti sortuko dira besteak dio kanta batek, ez da? Hori ze da, injustu horren funtzioa. Orduan, nik eskatuko nukena da, batetik maila kulturala handiagoa politikari horiei. Instituzioetan dauden gobernariei maila kultural eta akademiko eta zientifiko altuagoa mesedez. Eurek espadukate eskadezatela informazioa. Eta bigarren balorazioak egitea benetan elementua daukan garrantziaren arabera. Esaten dute, orain hezkuntzatik kendu dugu, eta herritarrekiko harremanak departamentura. Zer da departamentori? Harremanak, zer dira harremanak? Honek beharko luke kultura, hezkuntza, edota presidentzia departamentuan egon daukan garrantziagatik. Eta ez bakarrik gero irakurri dut, da ikusi dut, da orain esan da, aldatuko da eta jarraituko du, ze baldintzatan, ze aurrekonturekin, ez da esplikatzen ezer. Kultura sakratua da, sortzailea sakratua dira. Eta beste tratamentu bat merezi dute. Aipatzen genuen lehenxago ere une baten ez, nola edabideen partetik enteratu izan ziren, parte hartzen zuten, programan parte hartzen duten musikariek, azken aldaketa honen inguruan, ez, eta, alakoetan ez, hainbatetan gertatu eta errepikatzen denez izan daiteke ere, ez, zarratzea atorren edo aurra begirako programa bera, baina partaideekin hitzein gabe. Hori da, ez, azkenean, kazetari batek esan ziren, lehenengo bitxi hartzutela eta orain baleko saldatuko dutela, ez? Eta nire ustez ez da kasualitatea, bai musikariak euskaldunak izatea eta baita ere ikasleak zen motatako ikasleak diren, ez? A eta D eredukoak. Ez dakit erabakia berdina hartuko zuten ala ez, justo musikari erdaldunak edo ikasle guztietako ikasleak izango balira, ez? Eta azkenean behar bada
musika eta kultura ez dute, ez dakite, era konprometitu batean edo garrantzi batekin jartzen, ez? Baina musika bai da politika. Eta musika bai da, era sozial baten eraikitako abestiak edo bai poesia, ez? Eta hori bai garrantzi handia dauki, ez? Azkenean, zelan esi, hezkuntza baten barruan, hau egotia, komeni da, ez? Beraz, badiozu agian hasien esan duzunagatik Euskaren kontrako, Euskal kulturaren kontrako eraso bat bazela. Behar bada, bai, ez, eta Nafarroan askotan ikusi dugu alakuak. Ez dakit, erabakia horrelakoa izan zen, baina behintzat, ez dakit, holan beste lekuz hartutako eraso bat, bai, bada. Baina orain ere badator, ez? Gobernu osaketa Nafarre parlamentuan bertan eta ikusteko dugu, gainera euskararen bueltako ez eragile gehienak badabiltza hor, ez? Eskakizun oso argiak egiten, bai zunaifikazioarekin lotuta, eta tira ez, bai eskuntzan eta antzekoetan hartu barreko politikez, ez dakiz errespero genezaken. Bai, baina ez da kasualia izango behar bada, Nafar gobernuaren osaketa ere trampa eginda osatu da, esan edut. Berriro ere indar politiko garrantzitsu bat baztertuz. Eta esaten da, aitzaki modura ipintzen da, eskuina baztertu behar dugu, baina eskuina baztertzearen aitzakiarekin baztertu dutena da, eskerreko indar progresista garrantzitsu bat, EH Bildu. Gainera betoa jarri diote, hori batetik. Bigarrenik, esango dute, hortik ateratzen den gobernua progresista dela. Ezin da konsideratu gobernua progresista apartheid linguistiko eta kultural bat burutzen duen bitartean. Eta honek egiten du, honek apartheida aplikatzen du Euskararen gainean. Hau da, lingua nafarrorun deitua guztiz baztertua dago, eta Nafar historialari importante batek, hain zuzen ere, Xabier Irujok deklaratzen zuen lehegunean, pasaden astean, Nafarroan benetako genozidioa burutzen ari direla orain bertan Euskararekin. Claro, genozidio hori nok burutzen du? Nafarroako gobernuko presidentearen alderdiak adibidez, PSOEk, jarraitzen du aparteita eta diskriminazio egiten Euskararekiko. Eta gero indar politiko batzuekiko, importantea, beste EH Bildu, ez da? Claro, hor, oinarri horietatik gauza honik ez da ateratzen. Hori da kontua, eta orain atuzkondea datoz da horretaz ere hitz egingo dugu, baina ezin dugu pentsatu eskuina eta eskuin muturra ahulduko ditugula, indar progresista dituen artean, halako joko berbera egiten den bitartean. Uste dut, PSOE, Nafarroan ere tamalez, da hemen ere bai, hemen PSOEk eta EAJak, erosi egiten dituzte errazegi eskuinaren jokabideak eta portaerak. Da uste dut hori ari dela gertatzen. Hori larria da. Ta hau, ez da anekdota bat. Ez da, artistak iaia, kantariak ipintzen dituzte, komunikabideetan ikusi dut, eta lotzagarria eruditzen zait, iaia, herrietatik joaten ziren komediantea bezala. Ez dira joango komedianteak oraingoan, aizu, errespetu bat. Kultur sortzailea dira. Eta Maialenek esan duen moduan, kanta agintza gaur egun eta musikak, alde asko ditu, politikoa, soziala, kulturala, eta zibilizazio eremu bada, nik uste dut. Eta euskal zibilizazio euskaldunontzat oso garrantzitsua da. Eta aipatzen genuen horrune batean, ez? Nafar parlamentoaren osaketa tarteka, hauteskundak aipatu dituzu ere, ez? Eta ikusi dugu justu Nafarroan nolako eragina izan duen, ez? Pedro Sánchezen iragarpen ura, ez? Uztailaren 23 aurreratzekoa hauteskundeak eta ikusita zer nolako panoramak gailendu daitezkeen, oraindik ere ez Nafarroan, eta gainera eskakizun handi bat gizartearena badela, ez? Euskarari merezi duen lekua egiteak, agian itxaron barko du. Behar bada bai, ez dugu lehen. Azkenean, euskarafobia Nafarroan era oso bizi baten dago, ez? Eta asko sentitzen da, bai sektore askotan, baina bai politikarien artean, ez? Eta hori oso latza da. Azkenean, euskarafobia edo beldur hori, ez? Gizarte osoran zabaltzen ari dira, ez? Azkenean, Frantzian hauteskundetan hasi ziren baitu dela inguruan, eta Ribera inguruan, ez?
alako propaganda jartzen hizkuntz askotan, bai ingelesaz, alemanez, arabierraz, baina euskara alde batera utziz, eta azkenean euskaraz bizi edo bizitzen duten edo nahi, edo bizi nahi izan duten pertsona haurak ez dira existitzen. Besta ez duten nahi euren botoa bere ganatu, nire ustez, politika oso traketxa da, azkenean, erabat, Nafarroko pertsona batzuek eta euskaldunak dienak, geroz eta gehiago diela egia da. Igual euskaldunak dienak ez, baina euskaraz ikasten ari dienak edo saiatzen ari dienak, bai azkenengo 20 urtetan igo dira, ez asko, baina bai, bintzat pixka bat, baina egia da, bai egoera horretan edo kontekstu honetan oso zaila dela, bai euskaraz ikastea eta bizitzea Nafarroan, eta baita Euskadin ere, azkenean, geroz eta euskara gutxiago entzuten da kaletan, eta hori arazo bat da, politika linguistika zehatz bat merezi dugu eta behar dugu, eta ez dakite hauteskunde honekin lortuko dugunik ala ez, baina behintzat, espero da. Aipatzen zenuen adibide hori PSN-eren propaganda horrena, hemen ere inoiz aipatu izan duguna, eta egia da ausazko edo nahi gabeko erabakirik gaur egun gutxi daudela. Bai, nik uste dut datozen hauteskundei buruz ikuspegi edo maila diferentetatik hitz egin dezakegu eta aztertu dezakegula, eta merezi du, nik uste maila diferenteak ikustea. Ez dakit momentua de mai gainera ekartzeko, baina justu orain eginda publiko lehenengo bare nola esan inkesta, ez da? Jaurlaritzak egin du publiko edo presidentziak, lehendakaritzak egin du publiko, da beraz egin daiteke azterketa kuantitatibo bat. Ze aurrikuspen egiten da? Bueno, egia esan erreserba hondiz egin behar da, ze inkestek askotan utz egiten dute eta agian ez da kasualitatea, inkestetan intentzioak egoten direlako, ez da? Prospekzioa baino gehiago sarritan. Baina, zilegi bada, baina balorazio kuantitatibo bat aurrera daiteke. Esan behar da lehenengo inkesta hau aurreko hauteskundea, baino lehenago gauzatua dela. Orduan, maiatzeko hauteskundeen emaitzek hemen ez dute eragiten intentzioan. Eta hori kontuan hartzekoa da, ze agian batzuen aldekoago izan zitekeen, emaitzak ezagutu ondoren da besteen kontrakoago. Baina, hala ere joerak kuriosoa dira, ezta? Esaten da hemen, Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan berdindu egingo direla parlamentariotan EH Bildu, PSOE eta EAJ. Berdindu, bosna aterako dituztela, eta Somarrek oso emaitza pobreak lortuko ditula, eta parlamentario bat Bizkaiko aterako duela, eta PP bi. Bueno, hor ikusita datu konkretuak, nabarmentzen da EAJ galdu egiten ditula botu askotzu. Hiru lurraldetan galdu. Bizkaian nagusi izango litzateke, baina galera importantea dauzka botuetan da porcentaiatan. 115-tik 29-ra igarotzen da EAJ Bizkaian inkesta horren arabera. Eta hori bere feudo tradizionala den Bizkaian oso datu adierazgarria da. Bilduk igo egingo luke, lehenengo indarra izango litzateke Gipuzkoan, kontuan hartu maiatzeko hauteskundeetan ere hori gertatu zela, baina gero trampa egin dute eta kendu diote posizio hori, baina hala ere joera hori izan daiteke are indartsuagoa orain, uste dut. Jente asko azarre egongo dalako egin zen laborategiko erabilera horretan nola elkartu diren EAJ, PSOE eta PP, ez da? Bilduri bere tokiak entzeko. Orduan, horrek ondorioak izango ditu. Inkesta egin zenean hori esen ezagutzen, baina orain bai. Eta gero beste datu adierazgarria da, PSOEk igo egiten du ere zerbait, botutan, ez da harritzekoa estatu mailako hauteskundea diren, ez da hor polarizazio masimoa Sánchez Feijóo gertatuko denez, horrek beti dauka estatu mailako hauteskundetan ere ginamen, baina gero argigarria da eta benetan adierazgarria Sumarrek inkestaren arabera bintzat hartzen duen golpe handia. Lehen Podemosena eta Podemos
Unidas Podemos, orain sumar, egundoko golpe hartzen du. Hori lehenengo hurbiltze kuantitatiboan, aztertzekoa da. Eta baita ere, berdinketa hau aportu egingo litzatekela injustuaren Nafarroan, eta Hego Euskal Herriko rekoentoa eginda, EH Bildu geldituko litzateke AJaren aurretik parlamentarietan. Justu lehenxago izan dugu hemen Aitor Esteban, Kongresurako EAJaren burua, eta esaten zuen, tira, aurreko hauteskundetako inkestek ere ez zutela asmatu, nolabait esatearren, ez dakit justu hauek egia da euren kalterako direla, edo behintzat ez dituztela auspotzen, bere horretan agian hortik tiraka, baina bai berresten dutela behintzat ez datu hauek, EH duen joera orain arteko hau ez, berretsi daitekela eta berdin EAJarena ez, naizta, hainbat tokitan gailen du, bozkak beherakan, eta, gero Karnok orain bukan aipatzen zuen ez, Hego Euskal Herria berosotasunean hartuta, hor, bai aldaketak datozela. Bai, behar bada, bai, ez, Estebanek aipatzen zauen, non hartzen zauen, ez, EAJak, boto gutxiago bere ganatu izan ditu oingo hauteskundetan, eta behar bada, berdina geratuko dala, ez, baina ez dut zatentzun autokritika punturik, ez, zure elkarrizketan, ez, baina, behar bada egia da, alderdi Euskaldunak, gehiago irabaziko dutela, bai EH Bildu, EAJ mantenduko dala, baina kenduta PSE, Karmelok esan dago moduan, ez, Madrileko Madrileko hauteskundeak dielako, eta behar bada, hor Feijóo eta Sánchezen arteko lehia dagoelako, PSEek irabaziko ditula boto batzuk, baina pena handiz, edo, ez dakite, nire ustez, bai Sumar eta bai Podemos ez ditu lortu hemen Euskadin, jasotzea, ez dakit, bere ganatzea euren botuak. Oso estrategia, ez dakit, kaskarra egin dute hemen. Madrilera begira egin dute euren politika osoa, hemen Euskadin jarri dute hautagai bat ez jakinez zein zan, ze azkenean izan zan Aitor Abezia eta bere, denuntzia salaketa bat izan zuen, bai indarkeria matxistagatik, gero egia da, justo epaia gontzala eta libre geratu zala, baina ere alako hautagai bat jartzea, lehengoko hautagaia jartzea edo behintzat buru moduan eta ez jakitea horrelako prozesu bat zauela, bere buruan, edo berarekin, eta horrek esaten dago, azkenean zen olako garrantzia ematen dutzen Euskadiko hautagaiei eta Euskadiko politikei, eta azkenean hori ikustea bai, egiten dauze hemengo jentiak hemengo alderdietara bozkatzea, azkenean pentsatzen baduzu, hau Madrilen erabakitzen den zerbait dela, bastozu botoak ere bere ganatzen, eta nire ustez horrek esaten dau, Podemos zenbat galdu dauen hemen, azkenean Madrilera begira egiten badituzu hemengo politikak ez da ez lortzen, eta PSEek behar bada feudo batzutan ez ditu botoak galduko, eta azkenean Feijóoren kontra, Sánchezek esaten duen moduan, da Feijóo, PP, Vox alani, horrela pentsatzen baldin badute, behar bada PSEek zertxo baitik gauko da, baina ikusiko dugu. Azkenean inkestak dira, eta egia da oraindik zertxo bait faltatzen dira, eta baliteke oraindik pertsona askok ez jakitea nori bozkatu, azkenean badaz askok, behar bada lehengo hauteskundetan abstentziorantz jo egin dutenak, orain azkenengo momentuan erabakiko dutenak nori botoa eman. Ipatzen zenunaren aritik, Euskal Herrian Sumarrek eta Podemosek zer paper jokatzen duten egia da berton datua ere badela uste zertarako Madrilera bozkatu eta azken hamarkada guzti hauetan sentsazio hori zalduta egon da, nik ez dakit esaten gaur egunea jendak ulertzen duenea Madrilera bozkatu bai, zergaitiak edo 11 arrazoi izango dira hor, baina tira ez azken hauteskundetan ere udal eta diputazioetara begirare ikusi genuen, Podemosen bueltako indar horiek etorkizun handirik hemen behintzat printzipioz horrela jarraitu ezkero ez dutela.
Bai, bueno, lehen ibili naiz, saiatu naiz apur bat azterketa kuantitatiboa egiten aurrikuspen. Hori ekinda falta izan zait datu bat, da nik uste sartu behar dela zintzoak izateko, eta da abstentzioarena. Inkesta horrek esaten duena goraka doala, eta nahiko goraka gainera, 40%ra hurbil daitekela abstentzioa uztailaren 23ko hauteskunde horietan, Bizkaia, Gipuzkoa eta Araban. Da nik uste hori oso sintomatikoa dela. Zuk esan duzu ere, jente mordo batek planteatzen duela, zertarako ez da, zertarako hauteskunde horiek, estatu mailakoa eta bar. Hori esan da, baina sar gaitezke, Maialenek egin duen moduan apur bat, balorazio kualitatiboa egiten eta alderdien portaera eta zergatiak, ez da mugimendu horien zergatiak. Berak batez ere Sumarren kasua aztertu du, lehen Elkarrekin Podemos, orain Sumar. Hor transizio hori ikusi dugu ze problematiko izan den, problemaz kargatu izan da. Da horrek ez ditu precisamente indartu, nik uste autu elektoral bezala, ez da? Horrek ahuldu egin ditu. Bai, nik uste dut hori hola dela. Baina niri esanguratzoago egiten zait EAJaren jokabidea. EAJak, pisu historikoa eduki du hemen hauteskunde guztietan orain arte, oraintsu arte, esango nuke, eta gero propaganda oso eraginkorra egin du kudeatzaile onak direla, eta halako historiak. Claro, hori desegiten ari da. Kudeatzaile onak direla, nik uste dut, inor gutxik sinisten duela. Gertatu dena, orain aste honetan bertan gartzelera sartuko dira, beraien buruzagi kualifikatu izandakoak, eta ez precisamente kudeak eta egokiagatik, baizik eta ustelkeria kasu eskandaluzkoagatik, hori batetik, eta gero sektore publikoetan batez ere hezkuntzan eta osasungintzan, pentsa edota etxe bizitza ere muan, pentsa zelako kritika latzak eta oso orokortua dauden, ez da hori batetik. Baina gero, klaro, zu komentatu duzunez, orain Aitor Estebanek izan omen du hemen elkarrizketa, eta bidean gentozela, nik esati batzuk ikusi ditut, baina ezin izan dutana jarraitu. Baina, klaro, esan ditun gauza batzuk ez bakarrik, Maialen ez bakarrik ez du autokritikarik egin, ezke izkutatu egiten ditu, gauza nabarmenak adibidez, klaro, berak dio, utz egiten dute inkestek, nire usterako ez inkestek, utz egin du EAJak, hauteskunde emaitzen kudeaketan, baina utz larria, ze nabarmendu izan da, ikusi izan zaio, hauteskundeen emaitzen ze balorazio egiten duten da zeren arabera. Beraien interes partidista itxusien arabera, hau da, lanpostuak lotu behar den guztiarekin elkartuta, Deabruarekin ere bai, eta Deabrua noski kasu honetan PP zen, PSOE kontzera daiteke Deabrua, baina are gehiago PP orain, hain justu, Madrilen gobernua hartzeko trantzian daolako Voxekin. PNVek egindu nabarmen tratua PP-rekin, eta orain izkutatu egiten du, esaten dut ez dela egia, bai, bada egia, gezurra esaten ari dira beraiek, eta hor daude gainera seinale oso nabarmenak. Gipuzkoan, Gipuzkoako aldundia antolatu aurretik egon zen batzar orokorraren maila. PNVek eskaini zion da, eman zion PP-ri toki bat mailan, ez da, hori batetik. Hain zuzen ere, Guardia eta Bastidan. PNVek agindua eman zuen bertako jendearen, PNVren jendearen gainetik eta iritziaren kontra agindua eman zuen ez aurkezteko kandidaturik. Zergaitik, PP-ri oparitzeko, Durangon, zuk behar bada, hobeto ezagutzen duzun referentzia bat, Durangon, ikusi besterik ezekoen, PP-ren hautagai berriak nolako filina agertu zuen publikoki PP-ko ordezkariarekin. Esan edut, nabarmena da, PP berak nik entzun nion, komunikabideetan orain egun gutxi, PP-ren idazkari orokorrari, esaten baietz, egin dituztela bilerak, eta ez zuen gehiago esan, baina noski egin dituztela, eta gauza horiek horrela konpontzen direla, esan zuen publikoki. Orduan hemen gaizki eta utz egin duena, eta intentzio osoz da EAJ.
Eta ordaindu egingo du, nik uste ari dela ordaintzen eta ordainduko du urrengoetan. Orduan gauzak ez dira gratis gertatzen inoiz da inun, ez da? Da nik uste hemen ari garela ikusten gainbera bat, PNV berak provokatu duena bere gobernu moduarekin da, bere jokabideekin, aliantza horiek eginez antinatura esango nuke, eta helburu batekin, eta da goraka eta gobernura hurbiltzen ari den indar politiko bat baztertzea. Ez gainera egia da, ez, fokua jartzen aurreko hauteskundetatik ona, ez, emaitza erreparatuta fokua abstentzioan jarri dutela asko EAJ-ko kideek, ez, eta ero beste alde batetik ez Madrila begira ez Sánchez edo Feijóo, ez, EAJ-ak bai aipatzen du, estuan gaur ere aipatzen zuen hola marra gorria izan denez, Voxekin eurek paktuak egin izanak, Voxekin elkartzeak, ez, hala ere hor badago kritikarik, baina ez dute erreparatzen, ez, EAJ-ak PPrekin egin dituen, ez, ustezko elkarketa horiek agian eraginik izan dezaketela, datozen uztaren 23an baita ere. Bai, zu galdetu diozu, ez, eta berazan dau, goraipatu egin jau, bai EAJ eta PSE-ren arteko akordioak hemen Euskadin, ez, baina hala ere, esan dau, segun PSOE jarrera eukiko dauen, hala ez, akordioa lortuko dute eurekin edo ez, eta bai galdetzen zenionien PPrekin, ez, akordio baten edo batera alduko den ala ez, esaten dau, ikusiko da, ez, eta hori airean jartzen dau, nahita, ze badakigu, behar bada, beharrezkoa baldin bada, PPrekin gobernu bat sortzea, horregongo dalako EAJ, ez, eta hori ikusiko da, ez, azkenean, zenolako jarrera hartzen dauen, segun zer airea datorkion, hori alderdi batentzat, oso nire ustez oso kritikabilia da, ze azkenean ikusten da. Eta zuke aipatu duzu moduan, abstentzioa zergaitik EAJ-aren kudeak eta azkenean, eurak nahiz eta esan, Carmelok esan dago moduan, nahiz eta esan oso onak izan diela, azkenengo urteetan, ikusi da, bai osakidetzan, eta baita, hezkuntza sailetan ere, zenolako politikak egin dituzte, eta privatizazio orantz begira hartu dituztela erabakiak, hori azkenean, jentea konturatzen da, jentea ez da tontoa, bera badaki zenolako bizitza daukon, eta zenolako gizartean bizidan, eta aipatu dezuten moduan, korrupzioa kasuak egon dira, eta azkenean dago de Miguel, 72 ordutan, ostiralian sartuko dela kartzelan, baina bai esan diot, berak erabakitako kartzelan sartuko dela, eta ezin dugu ahaztu, investigazioa hasi zela 2009an, eta 2010an lehen aldiz, atxilotzen diote, ikusi da zenba denbora igaro dan, eta oraindik kartzelan ez dagoela. Hori hola da. Baina, aparte, agian falta zaigu azken puntua tratatzea eta agian trascendentena izan daitekena. Hori ez da hemengo inkestan neurtzen, baina estatu mailan ari dira inkestak egiten eta galdera da, nok irabaziko ditu. Nok osatuko du gobernua, estatuko gobernua uztailaren ondoren, hauteskundeen ondoren. Hori da galdera nagusia, ze panorama alda daiteke modu serioan, hainbat arlotan, ez da. Eta gaur bertan, El País egunkariak dakar, lehenengo orrialdera, Feijóoren, hau da PPren jarrera bat, esaten du, gu Voxekin akordioak egingo ditugu, gobernua osatzeko. Zergaitik esaten du halako atrebentzia handiz hori. Estatu mailan egiten ari diren prospekzioak eta inkestak beraien aldekoa direlako. Hau da, estatu mailan, hau da kontuan hartu behar dugun zerbait, beste sumaren auleziagatik, PSOE bera ere ikututa dabilelako, eta gero PP eta Vox, bereziki Vox, goraka doazelako, egiten den prebizioa da, PPek irabaziko ditula, Voxekin batera gobernua egiteko moduan. Orduan, hori da datorren panorama. Panorama horren aurrean, galdera oraindik larriagoa eta sakonagoa izan behar da. Euskaldunok Madrilera joan zertara, zer egiteko joan behar dugu Madrilera. Hau da, ze garrantzi dauka Euskaldunontzat hemen lortzen den emaitza, adibidez,
Bilduk edota EAJak lortzen duten emaitza. Posible da pentsatzea alderdi abertzale deitzen diren horien artean adostasun maila bat egotea eskuina eta eskuin muturraren aurrean defentsa antolatzeko? Hor dago galdera larria. Nik ez dut ikusten posible. Bereziki EAJaren jarrera, ikusten dugunez, ia fanatismoraino Bildu baztertzea delako. Eta ikusten dutelako etzain modura, hori harrigarria da, baina etzain modura ikusten dute, eta deabruarekin elkartzen dira, hau da Peperekin, Bildu gelditzeko. Ordan, hemen arazoa da, zertara joan daiteke EAJ Madrilera. Euskal Herria defendatzen eskuin muturreko alderdi eta gobernu baten aurrean, ez dirudi. Beraien, azken aldian bezala, beraien interes partikularra defendatzeko. Partikularra dio personalak eta alderdikoak. Tamalez hola da, ez da? Eta gero galdera luzatu beharko genuke, eta Bildu zertara joango da Madrilera. Begira, azken aldia joan da batez ere, errebindikazio parzialak egiteko arlo sozialean. Bere garrantzia dute, bai, baina hemen nire ustez, arazo nagusia are gutxiago, eskuin muturreko gobernu bat osatzen bada, arazo nagusia ez da hori izango. Gaina oso margen laburra emango ditu, ze horiek maila sozialean atzeraka datoz. Arazo nagusia izango da nazioa bera, naziogintza bera, Euskal Herria bera. Badago hemen indarrik eta jarrerarik oraingo alderdi politikoen artean, oinarrizko akordio bat egiteko Euskal Herria defendatzen, hau da, nik uste benetan, eta hola dio, nik uste bai Bilduk berak eta bai EAJak bereziki hoiek, bertoko alderdi bezala, aldatu beharko luketela norabidea erabat. Eta zentratu naziogintzan, hau da, Euskal nazioaren, Euskal Herriaren defentza, oinarrizko defentzan. Eta hemen sartzen da, ez bakarrik etxe bizitzen prezioa, edo ez bakarrik osasun sistema publiko, oso garrantzitsuak, bertokoak, baizik eta hemen sartzen da, lehen esan dugun arazoa esate baterako. Ze egoera dauka Euskarak Nafarroan? Ze etorkizun dauka horrela Euskarak Euskal Herri osoan? Ze etorkizun dauka? Zein da gure kultura sistema, nola dago? Ze hezkuntza sistema behar dugu? Oraindik ere gogoratu ez dagoela akordiorik horretan. Hau da, ze norabide hartu behar dugu? Egon behar dugu negoziatzen Madrileko turnoko txandako gobernuarekin? PNV seguruen hori egingo du. Beti egiten du. Edo norekin hasi, euren intereseko, interes partikularreko gauza negoziatzen. Bilduk ere hori egin behar du? Nire ustez ez. Nire ustez ez. Norabide aldatu behar da. Eta are gehiago halako gobernua badaukasuan. Da hasi beharko ginatekeia prestatzen Euskal Herriaren defentzan, eta ez bakarri defentzan, aurrera egitean Euskal Herrian. Nire usterako hori da ondorio kualitatibo bat gaurti begiratuta hauteskunden aurrean. Nire usterako. Lau urteetan, egindako bai Euskal Herria Bilduren edota EAJaren lana, Aitor Estanek esaten zegoen lehenxago, Euskal Herria Bilduk EAJaren leku hartu duela Madrilen, ez dakite horrela erreferatzen diozuen. Bai, ez hori esan dago, eta azkenean esan dago, EH Bilduren garrantzia azkenean Madrilen ez dala horren besterako ere, EAJaren lana, gora ipatu izan dago, ez ere normala da, ez azkenean hori nahi izatea. Eta egia da, bai egin bat, zentrau diela arlo sozialetan. Baina lortu dute, bai, gauza garrantzitsuak, ez? Eta, Estebanek izan dagoen moduan, ez? Bera bi seme ditu, ez? Justo alkiler baten bizi diela, eta hala ere, alkiler lege edo etxe bizitzaren lege horrek gauza negatiboak ekarri ditula, ez? Donostian, eta nire ustez, negatibo ez da jakitzea alkilerrak muga bat eukiko duen ala ez, eta azkenean ikusten da, ez, egia da Carmelok esan dagoen moduan, ez, biak bloke batean euskal eskubideak eta eskerreko eskubideak salbatzen edo behintzat bloke bat moduan jartzia oso zaila dela, ez Madrien, ze azkenean badakigu EAJ ez dela eskerrekoa, eta behintzat EH Bilduk paper hori egin dauela ezker republikanarekin, ez? Eta baina bai,
nire ustez bai, Pedro Sánchez merezi zaio, ez? Bai EH Bildu kontuan hartzea, bloke bat sortzeko, eskerraren bloke bat, eta behintzat zeozer lortzeko, azkenean sumar nire ustez ez daula hartuko nahi izan dauen pixua, eta hori Voxek bere ganatuko dau, eta bera Vox izango da, bai hirugarrena edo bigarren inkluso indarra, ez? Eta azkenean merezi da beste alderdi txikiekin akordio batera heltzea, eta ez dakit justo EAJ akordio horretan egongo da narela, ez? Baina egoten baldin bada, eskuma gelditzeko baldin bada, ongi etorri da. Bukatze aldera ez justu aipatzea ere ez nola kanpaina orain hasiko denez, edo behintzate boto askatzeko unea izan ere kanpainak ikusi du geroz eta luzeagoak badirela hemen gurean. Ez da nolako espero duzuen egia da ez ezberdin igaroko dela ziurrenik izan Hego Euskal Herrian eta bestetik ez Espainian nola egingo diren kanpainak. Aitor Estenek esaten zuen ez euren partetik ez lasaia izango dela, ez dakit baden agian aurreko kanpain aldia ikusita ez eta eraginik ez zuela izan atzera egingo dutela, ala? Ez da lasai izango inundik ere, hasi da hori ikusten. Estatu mailan izango da oso nik esango nuke itxusia, zekina, eta ez da pedagogikoa izan do hain zuzen ere. Da arrisku nagusia nik estatuan ikusten dut, eskuinak eta eskuin muturra, benetako arrisku serioa irabazten. Baina niri interesatzen zait Euskal Herrian. Zer beharko genuke, nik uste beharko genukela izan dadin pedagogikoa. Eta ni pedagogia hori jartzen dut oraindik gauza berriak egiteko eta aldatzeko ahalmena daukaten indarretan da bereziki Bildun, ezta? Nik uste Bilduk beharko lukela ondorio pare bat atera. Lehenengo, bere esperientzia legealdi oso bat eman ondoren Madrilen gobernu progresista deitua apoiatzen da bereziki PSOEren presidentzia apoiatzen modu taktikoan, ez da? Ze ondorio jaso du? Begira, PSOEk egin du erabilera erabat utilitarista eta oportunista horrena. Ze horren ondoren, zer egin du? Etorri da eta betatu egin du eta baztertu egin du Bildu. Toki guztietan, PPrekin batera. Eta bigarren erreferentzia pedagogikoa, ze gertatu zaio eta ari zaio gertatzen errezeri. Ze Bildu dio, gehiengoa lortu behar ditugu, hemen gobernatzea lortu behar dugu, hori dana lortu zuen errezek. Generalitatean dago, eta Madrilen eukidu, egia da, Gabriel Rufián bezalako parlamentario brillante bat eukidu. Zein izan da ondorioa? Erabateko ahultzea, Katalunian bertan begira Barcelonako udalean ze gertatu den. PSOE eta PP eta danak elkartu dira, hain zuzen ere Kataluniako abertzalei toki importantena Barcelonako alkatetza kentzeko modu tramposoan, ez da? Ordan, hortik ondorio batzuk atera behar dira, nik uste dut ondorioak ezin dire izan lengoan jarraitzea. Lengoan jarraitzeak ekarriko du berriro ere ondorio berbera. Bazterketa, ordan, lengoa nik uste dut lehen esan dudana, ez da? Norabide aldaketa bat behar da, hemen estrategian, eta benetan aldaketa nahi bat dugu Euskal Herrian, nik uste norabide aldatu behar dugu, eta autozentratu behar dugu. Indarra lortu behar da, botoak eman behar dira noski, baina norabidea gero praktikan aldatu behar da. Ezin dugu lengoa jarraitu, lengo fruitu berberak, hau da, bazterketa eta erabilera oportunista eta hori lortzeko PSOEren da PPren aldetik Madrilen edo PNVren aldetik hemen. Nik uste ondorio pedagogikoak erabili behar ditugula praktika politiko berritu batean. Zuk, Maialen bukatze aldera, kanpaina begira aurreikuspenik egiteko moduan bazaude? Espero dut, era tranquilo batean hartzea, azkenean, azkenengo hauteskunde kanpaina oso latza izan zen, ez? Eta bai EH Bilduren aurkako borroka oso zikinak egon zian, bai euren zerrendarekiko eta beste pare bat gauza gehiago ez. Nire ustez hau gehiago jarriko da bai Vox eta PPren den aurrian, ez? Eta behintzat eurak horrelako estrategiak eukiko dituzte, ez? Hasi da sumarre esaten beste aldetik 20.000 euroko politikak jarri nahi ditula 18 urteko
gazteekin, ikusiko da hori aurrera. Guztiekin. Aberatzekin ere, bai? Bai, hala da. Hori harrigarria da. Bai, eta batzuk esan dute, guztiek aurrera sartzea, da pobreek sentitzea eurentzat bakarrik dala dirua, eta a ber, mesedez, Ez dakitzen nolako hauteskunde kanpaina esango duen, ala ez, baina bintzat kasetarientzat interesantia izango da. Bai, ez, orduan izango gu berriz tartea honi heltzeko. Carmelo Maialen, eskerrik asko gurekin gaur izatearren, eta orain jarraian eguneko albistekin bueltatuko gara.